Aurrera jarritu horretik gauza bat argitu behar genduke. Horretarako sartuko gera momentu batez gurasoen fitxan, eta ikusiko dugu SMS-ei dagokionean fitxa honetan erabiltzen ditugun bi eremuak. Bata SMS abisua eta bigarrena mugikorra ezartzeko eremua. Lehenengo hau bakarrik aktibatua izango dute huts egiten abisuak SMS-ez jaso nahi dituzten gurasoak. Kasu horretan, idatziko lukete mugikorra eta check-in hau aktibatuko lukete. Gainantzekoak, zerbitzu hori nahi ez dutenak, check-in hau desaktibatua izan behar dute. Baino komenigarria litzake SMS eremuan mugikorra azaltzea, ze modu honetara behin oharrak eta abisuak jasotzeko moduan izango dira. Horrela ba, jarri dezagun ohar eta abisuen atalarekin. Lehenik eta behin aukeraketa bat egin behar da. Ikasle, irakasle, guraso edo langile multzo batei nahi dieten bidali SMS konkretu bat. Adibide hau egiteko, lehenengo batxilerreko A taldeko 23 ikasle hauek hartzen baditut. Hurrengo erabakia izango da 23 ikasle hauen gurasoei edo ikaslei beraiei nahi diet bidali SMS-a. Ohikoena gurasoari bidaltzea izango da. Hurrengo urratsa mezua bera izango da, goiko partean euskeraz, beko partean erderaz. Zeinen arabera erabakitzen da goiko ala beko mezua bidaltzen zaion? Gurasoaren erlazio hizkuntzaren arabera. Euskerazkoa balima da, goiko mezua iritsiko zaio, eta erderazkoa balitz, beko mezua. Ondoren SMS check-in hau aktibatu, eta martxan jartzen dugu modulua. Hemen ditut erregistro guzti hauek prest bidaltzeko, bakoitza bere mugikorrarekin, eta gelditzen zaidan bakarra da bidalketa egitea. Egin dezagun beste adibide bat, oharrak eta abisuak SMS-ez bidaltzeko, baina oraingo honetan ikasle multzo bati bidali beharrean irakasle multzo bat aukeratuko dugu. Horretarako irakasle boteari eman, eta aukeratu ditzagun esate baterako euskara mintegian dauden irakasleen zerrendak. Kasu honetan 3 irakasle dira. Izen abizenak xelebre samarra agertzen badira ere, 3 irakasle dira. Hurrengo pasoa zan mezuaren idazketa, euskeraz, erderaz, edo esaldi aurredefinituak aukeratzea. Hartu, SMS-aren check-ina aktibatu eta bidaltzea. Hemen dugu SMS modua martxan, eta hemen 3 erregistroak prest SMS-ak bidaltzeko.